takoia, zapaldu, takoia, zapaldu. Zapaldu hiru aldiz. Aurrera. Bat, bi. Musika beti izaten da edozein jaietako protagonista nabarmena. San Miel egunean irailaren 29an hala izan zen. Behin txupinazoaren eztanda entzun, txambolin txistu banda edo urnietako dultzaineroen doinuekin San Mieletan murgildu ginen. Eta noski dantzatzeko aukera paregabea izan zuten urnietarrek. Egunak proposamen eta jardura interesgarriak ekarri zizkigun eta pixkanaka amaierara iristen ari ginela, erdizka 4etan taldearen bisita jaso genuen. Gorputza pixka bat mugitzeko aukera paregabea, izan ere taldearen abestiekin askok eta askok herri plazara atera ziren dantzatzera. Bizilagunek egun ederra igaro zuten eta arratsaldeko 7:00 9:00 erdizka 4etan taldearekin lagun giroan eta eguraldi ederraren laguntzarekin San Miel jaiei ongi etorri bikaina eman zieten guztiek. Beti musikarekin batera bai. Aber musikario, hau ez da bakide dantzatzen, apurrak jaiak egiten zaire. Awesome.